Da gero, txandan, bakatzen ditzezane Durungora, bat kompainia bi, beste bi, gora. Da. Gero urrungo toko jako nien, juteko zera, bat apejungurez, beste ipejungurez dorotan, suertera bota genduen, da gero itoko jakun jutia. Da bien, akordun duet, autobusetan, elgetan be, argi beharik eta zeriparek, zertu indun zan. Da, bizamo nien, Durungo bombardeuen. Da gu, elgetan. Danok bate bezkendu jungurixen, baina suertera gero itoko jakun, da suerte geruki gendun. Kuartelien gatu zinak, hile pasku izan ziren, da erirute gupen, nire lagune pasko, eta gainera barratze zera be, Messi emoten eune abari be, zertut itxiben. Eta hori zen Durungo bombarda, baina aurreko gunien? Gu aurreko egunien juen, da Durungo bizamo nien bombardeu. Da, suerta zen, da bombardeu bakarrik ez, bombardeu tegero, atza barrero, han kanpo santu aldera eta jentik erretik urten da, ezta? Da, han urten da bizen nahi, beste igatzitek itortu ziren, beste zerok kasak lugu zate beno, eta turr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 
Frankon... Frankonak horrek, Kanpotik ezin etorri? Kanpotik ezin etorri? Horre bitxorri jati zertzen txuzen. Urapurtxo bat, Ejerzitua Franco, había señuaz, da zeraz bitxorri janekune ezera, bitxorri janekune. Da, horrek, alkaguti izaten ontzen duk, zerai, horri kasako, zerai, run, igule, sarsonetan ero lehena, igule, euskize guztuen horronko, zera, urtete ban, deiti bane, zera, espoda zeinu, eta ake partio, eta bane, zerera, kanpoko abia zeinoa notaraztera, da, gero pentsete mebenen, objetibu gero zera botatik, gero etorte zein horre bestiok, horre beste, barkulako zio run, horrek dutuzten gunuzen egin jaso. Da, holako ze, hiru bota zetxu zare, durungura etorrezi. Dorrezek egin, lehenen egin bombardeu.